Bai, 13 urte eta erdiko espetxe zigorra eskatzen didate, ustezko 2 deliturengatik, batetik erakunde terroristako kide izatea eta bestetik terrorismoaren goraipatzea. Preso eta exiliatuen defentsan era batera edo bestera konpromituta gauden pertsona gara akusatuta gaudenak. Bakoitzak arlo ezberdinean lan egin izan dugu, izan arlo juridikoa edo osasun laguntza, izan presoen auziaren sozializazio lanetan eta bar, inputatu guztiok askatasuna aukatuta duten pertsonen eskubideen urraketarekin amaitzeko lan egin dugu, horrekin gatazka politikoaren konponbide integralean aurrera egin ahal izateko. Sorpresa sartu gintuen zerbait izan zen. Herriraren izenean egiten ari zen lana guztiz publikoa zen eta euskal gizartearen parte oso garrantzitsuarekin partekatuta. Gainera gogoratu behar da, 2 urte lehenago etak bere jardunaren amaieran berri eman zuela, beraz erakunde terroristako kide izatearen inputazioa kafkianoa iruditzen zitzaigunez. Gure atxiloketa testuinguru oso zehatz batean geratzen da. Hain justo parodoktinaren aurkako sententzia argiratu baino aste batzuk lehenago. Honek 10 presoren askatasuna ekarri zuen eta Barne Ministroak publikoki onartu zuen Euskal Herriko mobilizazio gaitasun handiena zuen antolakundea bertan bera gutxi zutela operazio honekin. Estatuak sententzia hau konponbidean sakontzeko agenda finkatzeko erabili beharrean nahiago izan zuen logika errepresiboarekin jarraitu agenda hau blokeatzeko. Azken finean, sententzia honek argi uzten zuen gure planteamenduak zuzenak zirela eta estatuak defentsiban jokatu zuela eta ez du erreparorik esan gure eskubide zein preso euskal gizartearen eskubidearen urraketan aurrera jarraitzeko ez. Epaiketa honi gauzak ondo egin genituela sinestuta aurre egingo diogu, gure ideietan berretsi egiten gara eta horrela aurkeztuko gara. Epaiketa honek erakusten du bizi dugun gatazka politikoak konponbide bat behar duela, nekatuta gaude militante politikoak jarsarriak eta kartzelaratuak diren eta pertsona askoren oinarrizko eskubideak urratuta dauden herri baten bizitzeaz, ez? Irailak 14ean manifestazio nazionala deitu dugu Bilbon, makroepaiketa salatzeko eta aurreko asteburuan Euskal Herriko herri guztietan mobilizazioak egongo dira. Herri maila larunbat honetan prentsa aurrekoa deitu dugu egoera hau salatzeko aretan eta ondoren bertso bazkaria dirua biltzeko epaiketa honi aurre egin ahal izateko. Mundu guztia gonbidatzen dugu parte hartzera.